¿no? Vale, va, bueno, ya haremos algo, ¿no? Sí, sí. Venga, pues, gero arte. Vale, gero arte. Mira el pez, tú. Si hay mucho que está muerto. Ya lo creo, tío. Para mí que le ha dado algo. Es que viviendo en esta ruina, normalada. Cállate. Si piensan hasta plantas. Venga, Guase, que ya ha tocado el cierre. Anda. Si tu notsuk menperatu zituzten Zezarrek hain ospetsua zen Bizantziok jauregiz besterik ezote zuen bertako jendearentzat Lehiazko Atlantidan bere bat itxasoak irentzi zuen gauean biztanleak ito zorian. Nos resta caer un chaparrón que flipas. Ya lo creo. Ni bicicleta en torre naiz y me he pegado una melada. Gainera hace un frío que pela. La congregación agüeta bat estufak piztuarik. Es que ya lo creo. ¿Qué hacía que con el polar puesto? Que te dicen no tiene pinta de mejorar. Atzo en el tiempo eso se ven que va a nevar a 500 metros. Las herradura Vergara. Espérate que te voy a pegar un bolazo en la cara. Ya veremos, que Nick tenga una puntería de la hostia. Pero bueno, ya será pa' menos. Zeak mintza irabazi zuen berak bakarrikote Zesarrek garoak irabazi Ez ote zuen berarekin sukaldari bat bederen La gala, que estás una puntilla biharko azterketarako. Bai, klasean egongo dut. Buah, tío, el examen de ayer, qué chungo san. Vengo seguro. Buah, ya, el pavo ha ido a pillarnos. Baina, bihar ya gana ikasitxoekiko eta, buah, espero no pencar el curso, bestela mi viejo me deja sin moto. Zein moto, Kriston Revision moto no está. Cuando hace examen sorpresa, tío. Qué rollo. Ya, bueno, hasta mate, agur. Agur. Ez ote zuen beste inor negarrik egin Eriko bigarrenak 7 urteko gerra irabazi Not beste zuen irabazi Garaitza bat horri alde bakoitzean Nortzuk atondu zituzten Garaitza banketean Y vaya tufarrada que hay en el váter, ¿que no? Vaya guarrada, chaval. Toma, menote. Panik, oixe, dijo papá, que casi no me podía montar en clase, tío. ¡Guau, chaval! Vaya rayada de clase. De oraindik beste hiru, tío. Vaya puta mierda, ¿que no? ¿A qué vai? ¿Y
Y ahora encima ese plasta, tío. Como raya al pobre chaval. Y contús, onda a punto, mote, barringo, que eso parece una manguera con escape, chaval. Pues mira que tú irías surtida, motejoketa, horche, ordu erdi, sin parar. Qué bien me he quedado, tío. ¿Carrido bocata? Kipa. Quiero voy a onditziar y me pillo uno de tortilla, ¿no? Van y bebay, que están que te cagas. Hombre, que vaya. Zenbat historia, hainbat galdera. Zenbat historia, zenbat galdera. Zenbat historia, hainbat galdera. Ikusi dozu que fuma huiba? Ja, zeu con un ciego, Menudo churicote. eta hori hartu zebala 2 putas kaladas bakarrik. Joder, yo con 2 estoy de puta madre. Baina zu oso akostumbrauta zae. Bai, mañana lo voy a dejar. Bai, eso no te lo crees ni tú. Que bai, ya naula super podriuta. Askotan esan dozu hori, eta ja rayas mogollón. Te lo juro. Bueno, penia egote ostazu, pilla un piti, eta ixo. Venga, quédate. ¿Ya leíste ese merría que ha metido en la cárcel a un pavo? Buah, ¿por qué, Por defender el euskera, qué puto amo. Yo leí que el Iparralde está a punto de desaparecer. Ya, qué gente, no defienden lo que es nuestro. Pero eso no es ser vasco, qué fachas. Ya, y nosotros ahí que vamos a todas las manipas y eso, y la gente pasa, es muy fuerte. Ya, venga, vamos a hacerle caso, que fijo que mete en el examen. Venga, ya. Ya. Euskara da gure ama, ez izan umezurtz. Bideo ikusita, azken irudiak geldituz, pankarta eskuan, agertokira igo ziren batzordeko kideak, eta herrian antolatutako ekitaldien berri eman zieten ikaskidei. Arratsaldean herriko jardun elkarteak antolatuta ekintzak egon ziren, eta polbotarenan iazko antzerki bat aurkeztu zuten, ekintzak bat. DBH eta DBH-oko antolaketa desberdina denez, desberdin antolatu genuen eguna ere. Dana dela, gelaz-gelako antzerkitxoa eta bideo emanaldia berdin egin genituen bi aretuetan. Hau ziren desberdin egindako lanak. Euskara eguneko leluak aukeratzeko lehiaketa bat egin nuen eta irabazleantzat saria zen euskal musikako konpaktua. Saria jaso zuten leloekin bi pankarta egin genituen eta ikastetxeko esian ezarri. Prentsa tailerrean antolatutako aldizkarirako euskarari buruzko hainbat orri prestatu eta argitaratu genituen, eta euskararen egoerari buruzko kartelak sigelakuek eginak ezarri genituen ikastetxeetako irteeretan. Horrekin bukatzen da, horrek galderarik egin hori alain badu. Venga,
Ez jaioan datorren urtean errepikatuko da, edo orten edo martzen izan zen urte bateko jarraipena daukan, datorren urtean ospatuko duzuen, edo bakarrik eratu zen hortan urte hartako horretan. Iazkoa ja pasatzen, da horten gero berriak. Baina ingo duzuen, Bai, eta daukagu antzerki bat daukagu prestatuta, hori ez dituzte aterako denik, bigarren batxilergokoak oso lanpetuta daude, eta ez dituzte aterako denik, baina beste asmo batzu baditu egiteko, eta orain hasiko gara, baina honekin ibili gara, baina artekoan, eta hemendik aurrera, gauza berriak. Aurkezpenean ere esan zaizuen nola 2 urte, beste antzerki bat asmatu zuten bigarren loksekok ere. Eta grabaketa honetan agertzen diren, karrizketak prestatutak izan diren aurretik edo grabatu dituzue horrela jendea susten agertzen? Beraiek izan dute. Sustatuta. Eso de kasatuta. Bai, guk asmatuta. Hola, hitz egiten duzu normalean? Bueno, hori bastante exageratu zela. Baina, bada ofendia hola berretxen. Egia botatzen dutenean, beste ikaslek eta ze jarri bezan. Nola, Pues usted cabían. Eso me espero. Usted cabían, agarratu zituzten. Berari manifestatzen buelta emateko edo batzen dira. Ez dakit, nire ustez, erdixak pirainzten. Bai, eta beste batzuk nire ustez, Euskara Batzordean naizta ez zion, eragina eurengan uste dut zehoze eukiko zegaraz. Ezken pinan gortarako gare hor, gutxi badabe zehoze eragintzeko ez dakit. Batzordetxo bat daukazuela zeuen arten, da irakasle laguntzen zuela eta hori ez. Esan duzue zenbatero biltzen zareten, dinamika jakin bat jarraitzen duzue zuek, ez dakit ez, zeuen arten biltzen zaretenean, edo besterik gabe. Oda, irtetzen duenaren arabera, edo irakasleekin aditu zaretenean haiek markatu dutena, edo zuena da gehi bat jarraitzen duzuen bidea. Guria da bexin bat. Bai. Gaina azken binean, batzordean garen hoga talde bat bestela be kanpoan batera egiten kan. Eta orduan, igual egun normal baten irakasleekin betetzen garen alde baten egoteko, baina bestela gure artean kuadrian garenean komentatzen da zein bihar, o Euskararen egunean ze, Oda, zuen lagunen artetik gero ja sor daitezke ideiak, ez? Eta zela lortzen da atzetik datozenak oile behar zuek batxiratua bukatuko zu, eta zela lortzen duzu atzekuak tiratzea, zuen zoi azkenean jarraipena izateko batzordea. Komenta gutzen duzu dagoela eta nahi da bena interesauta dagona apunta gutzen da. Eta ez da hona jako berri gortzen. Hendiak badak Euskara Batzordea hor dagoela eta bilera batera hartuta hori etorritxe izango dara. Gero hori, motivazio zaioak adin txikienetan zaharrenek ematen dituzte. Horiek, nahi eta nahi ez, eredu dira guztientzako. Lotura lan hori horrekin bermatzen da. Lehendik ere kezka daukanak, hor badu bere lekua botu dezaketela zentzat badakin, erreferentzia garbia da. Eta horrek funtziona dezake, gure kasuan funtzionatu. Eta zuen lagunek ze iritzia dute zuetaz, zuek egiten zuen lanetaz? Zuen ikaskideek? Itxoten dituzte komentariak edo gauzak edo... Euskara Batzordea koñazo. Klasia galtzeko bakarrik jute esate. Dalako gauza. Baina ez gustora juten, ez
guri eskalko pentsatzen, baina ara junda bileretan barre batzu gota, eta pentsau gauzak zein da, ondo pasatzen dugu. Nik ez dakit jendeak ze uste da ben hori da, sekta bat, ez dakit ze uste da. Baina nire ustez, ni pentsat ondo pasatzen dugu. Horrek urtean egin nintzen joku batzuk eta motibatzeko. BBH beteko baina? Eta bigarrenean. Eta uste genuen. Batxilergokoak sari zuen? Uste genuen igual motibatzeko errezagoa izango zara ikasle bat jutia beste ikasle batzen. Ikasle bat, irunaka edo binak egin duen. Eta zen mazauzi batzordea? Batxilergoan sortzi batzu eta behatzen beste hain bat. Aurdan autonomia autonomoi bat zendauzien. Zenbat moti? Zenbat moti? Oingoz bat bez. Bi urte dala ez zen horrela izan. Erdia eta erdia gozen. Da bigarren loksekoa ziren du guztiok. Eta antzerkia beraiek asmatu zuten eta oso polita gainera. Barkatu, kontatu duzu klasetik kanpora egiten duzela bilera edo ikaski dekoratzen dizutela, osta egiteko bali dutela dolako zerbait, hori noiz biltzen zeate, hastian behin edo zein ordutan edo... Berez hastian behin. Berez hastian behin elkartzen gabela baten, etortzen dira Koldo eta Aitor, eta hor planteatzen du zein, adibidez, Euskararen, neurrengo proiektu izango da Euskararen egunean zein. Eta pentsatzen du... Edo orduetatik, hartzen da ordu hori edo... Ez, atxeden abitan. Atxeden abitan egutzen du bileria, eta gero segun ze ekintza erabakitzen dian, adibidez, pankarta baten behar bada, igual klase bat hartzen du. Eta orduan txezatuzko jendia, klasia galtzeko. Nire ustez hori ez da kaso. Aurkatu zaten bago dugu.